Zuekin partekatu nahi dut datozen 5 urteetan mutualearen bilakera bideratuko duen ibilbide orria. Kudeak eta arduratsu, hurbil eta iraunkorrarekin dugun konpromisoa indartzen duena. 2026-2030 plan estrategikoa. Hausnarketa estrategikoko prozesu honi esker, 2030ean zer izan nahi dugun eta gure interes taldeek nola ikustea nahi dugun definitu ahal izan dugu. Gure ikuspegia da erakunde jasangarri, etiko eta teknologikoki aurreratu gisa finkatzea. Bere zerbitzuen balioagatik, bezeroen konfiantzagatik eta ingurune osasungarri eta gizatiar batean lan egiten duen eta helburu partekatu batera bideratuta dagoen talde profesional baten konpromisoagatik aitortua. Aurrera egiteko modua ez dugu aldatu aurreko plan estrategikoekin alderatuta. Kultura partekatuan eta mutualiako pertsonek 2015ean zehaztu genituen 6 balioetan taldea, profesionaltasuna, hurbiltasuna, eraginkortasuna, gardentasuna eta abangoardismoa oinarritzen jarraituko dugu. Balio horiek indarrean daude erabat eta gure erabakiak, gure politikak eta lankide ditugun pertsona eta erakundeekin ditugun harremanak bideratzen dituzte. Mantenduko dugun beste elementu bat da zertarako gure jomuga. Pertsonen osasunerako eskubidea, segurtasuna eta ongizatea bermatzea, gizarte segurantzarekin elkarlanean. Mutualia osatzen dugunok partekatzen dugu jomuga hori eta gure interes talde guztiei ere helarazi nahi diegu. Oinarri hori hartuta, ikuspegia, balioak eta jomuga 2026-2030 plan estrategikoak 5 ildo estrategikoetan zehaztu ditugu. Gure jarduera lehentasunak. Lehen ildoa, gobernantza etikoa eta lidergo arduratsua. Bere zuzentasun, gardentasun eta eredugarritasunagatik ezaguna den erakunde bat sendotzea da. Erabaki arduratsuak, portaera koherenteak eta gure pertsona eta interes taldeengan konfiantza sortzeko gai den kultura etiko partekatu bat bermatuko dituen gobernu sistema sendo batekin. Bigarren ildoa, antolamendu eraginkortasuna etengabeko hobekuntza sustatzen du baliabideak optimizatuz eta arriskuan kudeaketa integrala eginez, zerbitzuen kalitatea eta erabilgarritasuna bermatzeko. Hirugarren ildoa, eraldaketa digitala eta modernizazioa teknologikoa zerbitzua hobetzera bideratua, erakunde digital eta teknologikoki aurreratu baterantz aurrera egitea da. Gai izango dena sortzen ari diren teknologikoak txertatzeko zerbitzuaren esperientzia hobetzeko, eraginkortasun operatiboa indartzeko eta segurtasuna, irisgarritasuna eta erabiltzaileentzako balioa bermatzeko. Laugarren ildoa, pertsonen ongizatea eta talentua garatzea, talentua erakartzea, garatzera eta fidelizatzera bideratuta dago. Lan ingurune osasungarria, motibagarria eta giza balio handiko baten bidez, non pertsonek aitortuak eta proiektu partekatu baten parte aktiboa sentituko diren. Bosgarren ildoak, bikaintasuna prebentzioan, osasunean eta babes ekonomikoan zerbitzu integrala, segurua, gizatiarra eta bikaina eskaintzea du helburu. Artatzen ditugun pertsonen beharrei erantzuteko eta horiei aurre hartzeko gai dena. 5 ildo horiei 13 proiektu handi lotzen zaizki. 2030erako ezarritako hortzi muga iristeko aukera emango ditugun
ekintza eta zereginikin. Hori lortzeko gure interes talde guztien konfiantza eta lankidetza izan nahi ditugu. Enpresak, autonomoak, langileak eta erakunde laguntzaileak. Eskerrik asko bideo honetan laguntzeagatik.